Egina apustu, interneten jende asko dabil Aita Santuaren inguruan jokoan eta denetariko apustuak egin daitezke. Hurrengo Aita Santua nor izango den, ze izen aukeratuko duen eta baita ze adin izango duen ere. No muy joven. Gaztegia bada gehiegi iraungo du eta zaharregia bada ez du behar den indarra izango. Beraz, 60tik 70 urtera adin egokia litzateke. Puedes estar bien. Interneteko apustuetan favoritoa Peter Turkson ganarra. Lehenengo Aita Santu beltza izango litzateke eta berak esan du mundua prest dagoela Aita Santu afrikarra izateko. Afrikarra edo amerikarra izan ere eulet kanadiarraren izena ere bolo-bolo dabil. Hori bai, berak ez omen du horretan pentsatzen. Eta kinieletan lehenengoz estatu batuar bat, Timothy Dolanek inorreztu epeluzten. Bere umore bereziarekin esan du, Aita Santu modura ikusten dutenek marihuana erreko zutela. Eta Hego Amerikarren artean bi hautagai, Hondurasetik Oscar Rodríguez Maradiaga eta Argentinatik Jorge Mario Bergoglio. Katolikoen 140 Hego Amerikarrak dira, baina Aita Santua kuriak izendatzen du eta hemen agintzen dutenak italiarrak dira. Presio asko daude, denbora daramagulako Aita Santu italiarrik gabe. Hortaz, adi izen honi, Angelo Eskola, Milaneko artzapezpikoa Ratzingerren ideologiatik gertu dago eta askok diote bera izango dela hurrengo Aita Santua. Dena den hau guztiak kinielak baino ez dira, beraz jangoikoak jakin.